quiero consultarlo con la abogada. Atzo, Osasunako zuzendaritzako Manolo Ganuza kideak hausnarketarako ordu batzuk behar zituela esan zuen. Gaur dimisioa aurkeztu du Miguel Artxankoren gestioarekin erabateko desadostasuna duelako. Astelehenean prentsaurrekoa emango du bere erabakia azaltzeko. Bitartean Miguel Artxanko presidenteak bilera izan du gaur Foru Ogasuneko ordezkariekin klubak erakunde honekin duen 40 milioiko zorra berriz negoziatzeko. Batzarra amaitu denean Artxankok ez du adierazpenik egin nahi izan. No voy a contestar nada. Nafarroako Gobernuko Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak Lourdes Goikoetxeak esan du 15 egunetan Osasunak zorraren ordainketa bermatzeko bideragarritasun plana aurkeztu behar duela. Bigarren mailara jaitsita gauzak aldatu egiten direla. Ez dago proposamen zehatzik, lehenengo aztertu behar dutelako zein den euren eszenatoki berria. Ezin da izan soilik paperetan jartzeko plana, sostengua izan behar du eta horren arabera erabaki bat hartuko dugu hemen. Gure egin beharra legea betearaztea da, hori da egin duguna beti.